Emaitzak proiektu gastronomikoa martxan jarri du errotik jendarte ekimenerako kooperatiba feministak. Helburua da, egoera lazgarrian egon diren emakumeei lanerako tresnak ematea eta beren burujabetzan laguntzea. Aste artero formakuntza izaten dute eta gaurkoan beraiekin izan gara. Errotik jendarte ekimenerako kooperatiba feminista da. Guretzat ere garrantzitsua da nolabait, nola lan egin. Gure arteko harremanak zaintzea eta gure bizitzak erdigunean jartzea, ezta? Gure beharrak eta gure desberdintasunak kontuan hartuz. Eta gutxi gora bera, gure lan esparru lau dira. Alde batetik ikerketa, hezkuntza, aholkularitza, gutxi gora bera, eta azkenean berrikuntza soziala. Eta hori emaitza berrikuntza sozialaren proiektu bat da. Asmoa da, egoera zail batean zaurgarrien dauden emakumeak, emakume talde bat kontratatzea, eta hilero-hilero ekitaldi gastronomiko bat ematea beraiekin. Saiatzen gea, hilero-hilero ekitaldi horrek eukitza zozor berezia. Adibidez, hitzaldi bat elikagaien probetxamenduaren inguruan, edo ez dakit, edo jatetxea eta jasangarritasuna, edo olako hitzaldiren bat, gero emakumei ere ahotsa eman nahi digu, orduan bereik azalduko digute ze menu prestatu duten eta nola joan den hilabete horretako ekitaldia, eta gero azkenik hori, musika edo antzerkia edo adibidez urrengo hilabetean antzerkia eukiko dugu. Momentu honetan 8 emakume daude taldean, denak dira migranteak eta denek dazkate ezaugarri oso antzekoak, ez? Euren bizitzan egoera zailak enbizi izan dituzte. Etorri ziren batzuk duela 20 urte, beste batzuk duela gutxixo, baina denek daukate sekulako gogoa laniteko eta esker oso ona. Después de evento de Emaitza, estoy muy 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 orgulloso de mí mismo. التي فتحت لنا الفرصة لكسب عمل جديد مع مجهودات جديدة وفرص عمل بكل جدية وفي أوقات مخصصة في تفكير العائلات لنا. Y las personas que nos entrevistó me trató muy bien. Y pues estaba súper el día del trabajo, desde el día que de la presentación me hizo sentir en familia, como si los conociera años. Estoy muy contenta por el proyecto porque nos ayuda a expresar de corazón, alma, lo que nosotros sentimos, pero a través de la comida, pues. Y también aprender de las culturas de acá. Kontratatzen ditugu batez ere hori ekitaldietako egunetan, baina ez hori bakarrik, egiten duguna da asteartero tailer bat beraiekin, lanketa bat, ez? Alduntze individuala eta kolektiboa lantzeko. Eta erramintak emateko baita ere laneratze hori, ez? Errazagoa izan dadin. Hilero, jarriko gara harremanetan, bai emakume sukaldariekin edo, sukaldariak ez balima dira, gastronomian adituak direnekin, eta eratuko dugu menu bat. Emakume hauekin Emaitzak eta sukaldariak, ez? Eratuko dute menu bat, eta ikasiko dituzute baita ere hemengo teknikak, hemengo sukaldaritza, hemengo elikagaia nolakoa diren. Eta gero, menu hori egongo da osatua Bizkaiko Elikagaien Bankuak utzitako produktuekin. Me encanta Emaitza porque es un proyecto de mujeres para mujeres, ¿no? Y también me gusta mucho porque conozco muchas culturas. La gente de aquí, para saber cocinar de aquí, me gusta mucho. Me gusta mucho la cocina y lo más que me agrada es que estamos muchas mujeres, somos sabiendo de que nosotros somos las empoderadas ahora, somos las que nos ven visiblemente, saber que podemos lograr hacer las cosas, ¿sí? El burua zein da, etorkizun batean, 8 emakume hauek, euren lan aukitzea eta euren bizitza bakarrik egin alizatea, ez? Behar bada Emaitza jatetxea eukita, ala beste jatetxeren baten sukaldari gisa edo zerbitzari gisa edo dana dalakoa. Emaitza bezala ikusten degula badaukala irteera eta eukidezakela etorkizun polit bat, ez? Emaitza jatetxea eta eurek izatea enpresa horren arduradun.
amets bat izan da eta poliki-poliki ametza errealitatea bihurtzen ari da. Orduan, ba, ilusioarekin ikusten dut proiektu hau.